Hau garazi da, eta goizero sartzen da berriaren webgunera informazio fidegarria jasotzeko. Eta ez duelako nahi inork axolagabetzat eta lelotzat hartzea. Aizu, Lanak egiten ari denean ere, sarri begiratzen du berria. Batetik, informazioa kontsultatzeko, eta bestetik, euskaraz idazterakoan zalantzak argitzeko. Aitortu noiz edo noiz kopiatu duzula testuren bat garazi. zuzuena kontatu behar, Paperezko egunkaria. Zertarako erabiltzen duzu errotuladorea? Marrazkiak egiteko, hala? Ai, zenbat duzun ikasteko. Ez dakizu kontzeptuak barneratzeko asko laguntzen duela testuak azpimarratzeak? Irakurtzeaz nekatzen denean, berriak egindako bideoak ikusten ditu, informatuta egoteko beste bide bat baita. Baina tira, nekatuta egon ala ez, ia beti bideoak ikusten ditu. Gezurra. Ara eta ona dabilenean, entzun berria erabiltzen du. Aizu, eta zuk egiten diozu ekarpenen bat berriari? Zertara ator galdera hori? Zer uste duzu? Berria airetik bizi den mamu bat dela, ala? Zure antzerako zerbait? Hei gazte, argi kontu horiekin, kaskoak kenduko dizkizuteta. Itzuli nire kaskoak? Badakizu nola eskura ditzakezun? Berria lagun eginda. Eta nola egin daiteke berria laguna? Ba, oso erraz. Sartu berriaren atarian, egin klik babestu berria botoian, eta bertan topatuko duzu informazio guztia. Baina adi, eskaintza azaroaren 30 amaituko data.